Eusebio, zein arregi? Bai, hombre, gure txikitako lagune. Eskolan gugaz ibilitako. Grabatzen dago ya, grabatzen. Bueno, Aitamendi, bai, bueno, psikologo, bai, psikologaren gana joan nintzen, eta, bueno, hori, Aitamendi, bai, eta hori egin duen lagun bat, Eugenio, edo horrelako zerbait. Eugenio, ezagutzen duzu, ez? Beti izan apurtxu eta arrarotxu, lagun asko ez esu neukin baina. Bueno, eure bera gazarrotek ginen. Beti apurtxu bakarrik ibiltzen zen, baina problema barik. Mundu berri edo mundu bai, psikiatriko horretan sartu da dela, eta 5 urte han ibili ondoren, ba, bueno, oin erritik egiten da. Oso burutik oso gaizki zegoen, ez? Oso lasai hasiera, baina gero jatzen zen erotuta, eta azkenean, bueno, hori, kontatzen ari nintzena, oso lagun onak egin ginen, ez? Bueno, gauza asko komunean genituen, adibidez, neskak useintzea, asko gustatzen zein neskak useintzea, neskak politak, neskak politak. Listo. Bueno, beldurtute, baina, bueno, tipo majoa, baina hori beti bakarrik eta pena apur bat muten dozku baina. Asperger sindromea daukazu, bala zer den hori. Ez? Ez. Jendearekin kostatzen zaizu erlazionatzea, ez? Horixe bera da Asperger sindromea. Jendearekin erlazionatzeko zailtasun hori. Interesantea hemen jartzen duen. Txosteno honen arabera, eta meri psikiatrikoan liburu utzi zuten astebete, ez? Eta zer egin zenuen astebete horretan? Bueno, lagunak egiten saiatu nintzen, baina jendeak baztertu egiten dit, eta ez dit kasurik egiten. Beraz, ez du eguntzarik izan. Arazo larria dirudi. Uste dut zure medikamentoekin jarraitu beharko duzula, bestela arazo bat izan zaitezke gizartean. Baina nik ez dut psikiatrikoan egon nahi. Nik ez dut txarrik egin. Bai, baina arrisua zera gizartearen zat, ezin zera aski pastillekin jarraitu beharko duzu, bestela sentitzen dut, baina argi dago
pastilla hartzen segitu beharko duzula. Ez dago beste irtenbiderik. Nik baserrian bizi nahi dut. Sentitzen den, baina zure bizitza osoa aita mendi psikiatrikoan pasa beharko duzu.